Bueno, pozik nago, ez? Berriro, uste dute 11 urte egon naizela hemen, bai jokalari bezala eta klubean lanean, entrenatzaile bezala. Eta, bueno, orain berriro buelta, ez? Eta pozik, ez? Ezagutzen dut kluba, nahiz eta azkenengo urtetan gustot asko hasi dela, eta, bueno, orain ezberdina dela, baina, bueno, jende asko jarraitzen du baita ere, eta jende ezaguna, eta alde hortatik, pozik berriro etxera bueltatzeaz, ez? Urtetik urtera hasten joan dela, ez? Klub bezala, alde batetik, eta gero kirol arloan kriston lana egin dute, ez? Bai, egon direnak, ez? Fran, Mikel eta gero Mendik, ez? Egin duen lana kristona, ez? Azkenengo urtetan, eta, asko disfrutatu dugu taldea lehenengo mailan ikusten, eta, orain azkenengo urte hau ez da hain ona izan, eta jaitsierarekin, beste proiektu bat hasten da, eta pozik, ez, erronka hori hartzeaz, eta hemendik aurrera lan egin behar da, egunetik egunera saiatu talde berri bat egiten, eta pixkat ilusioa berreskuratzen, ez, azkenean jaitsiera bat dagoenean beti gogorra izaten da, eta pixkat depresio hori pixkat bilakatu egin behar da, edo buelta eman behar zaio, ez, eta animikoki behintzat hasi berriro lana egiten, eta talde berri bat sortu, ez. Egun hauetan lanean ari gara, ez, lan asko dago egiteko, arlo guztietan, ez, aurre denboraldia prestatu, pixkat talde berri bat egin, eta gero baita ere posa, ez, lagun asko aurkitu ditu dalako bueltan, klubeko langile asko, urte askotan eurekin lana egin nuena, eta alde hortatik posa, ez, lehengo lagunak berriro aurkitu ditut, eta ez da klub berri batera joaten zaren bezala badanak barriak direla, ez, hemen jende asko ezagutzen dut, eta horrek egingo dit baita ere gustora egotea errezago, ez. Ez dakit, ez, esentzian pertsona bera naiz, ez dut naiz asko aldatu alde hortatik, izaeraz eta hori. Behar bada, esperientzia gehiago, edo leku gehiagotan ibili naiz, urte gehiagotan, eta horrek ematizu esperientzi bat, eta pixkat hori, ez. Baina esentzian, uste dut pertsona bezala, edo saiatzen naiz antzekoa izaten, eta askotan zaila izaten da aldatzea, ez. Gauza honetan eta txarretan. Epe ertainak eta luzeak futbolean ez dira existitzen, hori da gauza bat urteekin ikasten duzuna, bakarrik daude epe laburrak, eta epe laburrera da gaur egiten duzuna, bihar egiten duzuna, edo egin behar dana, eta hori da egingo duguna, ez. Helburua argi eta garbi, gaur lana egitea, taldea bat eraikitzeko. Bihar lana egitea, aurre denboraldia prestatzea, talde bat osatzea, ilusioa piztea berriro, horre dira helburuak. Hortik aurrera ez dago helbururik. Futbolak epe luzera ez ditu helburuak respetatzen, alperrik da helburuak epe luzera egitea. Orduan egunetik egunera joan hasten eta lan egiten eta ilusioa pizten, ez. Orduan bigarren amailatik lehenengo amailara igo ginenean aurrekonturik txikiena geneukan kategorian, eta orain alde hortatik indartsuago izango gara, ez, baina ilusio aldetik orduan kristona geneukan, ez, behar bada orain amorebietak izan dezakena, eta alde hortatik hortan gu ez bagaude berdin edo ez bagaude nivel horretan oso zaila izango da gauzak ondo joatea, ez, orduan lehenengo egin behar da lana eta ilusio aldetik oso altu egon, eta gerokoak, ez, baina ez badaukagu ilusio hori edo humiltasun hori besteekin konpetitzeko, besteen kontra konpetitzeko gozez eta jakinda gauzak oso zailak izango direla, oso zailak, hori ez badakigu eta ez badugu egiten, zaila izango da, ez.